bigarren zatira pasako gara, hirugarren betaren hirugarren edizioa azaltzera. Esan dut, bigarren edizio emankorra izan dela, eta hirugarrena ere hala izatea espero dugu, ilusioz prestatu dugu, eta gaiarekin motivatuta gaude. Gaiarekin motivatuta gaude, beste jakin jardunaldiak Petro Udalarekin egiten ditugunak, gai beraren bueltan antolatu dituelako, kezka eta arduratu batekin gaia jakin jardunaldiko berbere izango da hortaz, Euskara adierazkorra lantzeko bide berriak gehitu diogu, baten lagoxetaren agertzen bat hartuko dugu. Amari Torrealdai iparrorratza den ezbeka honetan, ikusten genuen Torrealdai batuaren eredua sortzerakoan, guru bezala eta borroka gai bezala jarri zuela Euskara estandar bat sortzea, erregistro guztietarako balioko duena, baina ahaztu gabe erregistro horien guztiek esan indarra behar dutela, eta esan indar hori ere langai bat dela. Amari Torrealdai berak eredu asko etxeatu zituen, bai saiakeretan, bai artikulotan, bai hitzaldietan, esan indar horren agerpen desberdinak eskaintzeko, eta guk deialdi honekin egin nahi izan duguna da, Torrealdai praktikan eta duela ia 5 hamarkada abiatu zuen bide horri, 2026-tik heldu eta erantzuteko bide eta tresna berriak sustatu. Ikusten dugulako, estandarraren aldaera batzuk agian badaudela nahiko egonkortuta, idatziarekin lotutakoak adibidez, baina hizkuntza guztietan bezalaxe, euskaraz ere ezinbestekoa dela, adierazkortasuna lantzeko kontzientzia indartzen jarraitzea, azpiegitura kultural eraginkorren multzoa osatzea, eta baliabideak eta tresnak sortu bai, eta batez ere sozializatzea eta sortu behar direnak sortu. Horri gehitzen zaio, azken aldian leku desberdinetan, baina nahiko modu koherentean, azaltuen kezka minorizazio eta azpiegitura kultural erkin xamarraren ondorioz, adierazkortasuna euskaratik lortzeko gaitasuna eta ereduak gizarteratzeko bideak ahultzen dute ari ote du. Jakin jardunaldian arlo askotatik heldu genion hori, baina bazegoen ikus-entzunezko eta sare sozialetako hizkerarekin kezka edo erronka bat amaitzen zen, espazio kultural partekatuen hutsunean amaitzen zen, eta orokorrean ikusten zen kontzientzia hori jendaurrean idatziz arlo desberdinetatik arlo desberdinetatik aritzean hizkuntza zainduak hori aldaera guztietan onartuta, formala eta guztiek, zaila hori egiten zitzaigula euskaratik ematen jarraitzea edo horrekonka batzekoela. Eta erronka horren gako diferenteak hitz egiteko sortu denuen jakin jardunaldia, eta haren emaitza edo hurrenko pauso koherentea zen, korapiloa instalatzeaz gain, korapilo hori askatzen hasteko bideak eskaintzen. Eta Torrealdai bekaren hirugarren edizionek horixe egin nahi. Premiazkotzat jo da, orain arte egindako bidea abiapuntu hartuta, gaur egungo euskara adierazkorrak landu eta gizarteratuko dituzten proiektuak laguntzea beka honekin. Eta ikusten genuen hori norabide askotan gauza ditekeela, izan daiteke adierazkortasuna euskaraz trebatzeko bide gaurkotuak eskaintzea, baliabidetegi ezberdinak, gazte hizkeran hau nola esango dut sortzen bat inpazaia norbaitik non bilatua izateko baliabide bankuak, horiek sozializatzeko estrategiak, lan tresna ezberdinak, emaitzetan ikusten genituen oso hasi batetik eta aplikazioetara, webgunetara, emaitza ezberdinai koherentzia emango dien
diseinatzera, hor lan asko egin zitezkela, askotarikoak, edo izan zitekeela gaur egungo behar komunikatibo, formal, informal, desberdinetarako ereduak argi utzi nahi dugu, aurkeztutako proiektuen atzean bereziki sustatu nahi dugula gogoeta egiturazko bat, adierazkortasuna nola, nondik, nonzu egin eta nonzu egitea landu behar den, eta emaitza dena dela izan da ere, beka honek azkenean emaitza mugatuak sortzen dituelako ezinbestean, atzean ikuspegi orokor hori sumatzea gustatuko litzaigu. Ikerketa edo gogoeta bat sustatu nahi du emaitzaz gain. Bekak beti du alde bikoitz hori, kultur ikerketetarako beka bada, kultur gogoeta sustatzeko, eta gogoeta horietatik abiatuta emaitza konkretu batzuk plazaratzen. Eta honetan ere bi horiek sustatu nahi du. Horrela ba, deialdi honen bitartez, euskararen eta bereziki euskaldunen esan indartzeko bideak, baliabideak eta estrategiak sustatu nahi dira. Eta, xehetasunak askara emateko, esango dut epeak, proposamena bidaltzeko azken eguna 2026ko urriaren 26 izango dela. Gero, hortik epaimaiak hilabete izango duela proposamenak aztertu eta irabazlea aukeratzeko, epaimaikideak ere badauzkagu, bik jarraituko dute aurreko edizioetatik, Ainara Lasak eta Ibai Iztuetak, eta bi berri batuko zaizkigu, Miren Amuriza eta Gorka Berezia. Epaimaikideak hilabete izango dute, eta ondoren abenduan jakinen hasiko da proposamen irabazlea, eta hortara jasiko dira lanean irabazlea. Eta beti bezala, behin beka irabazi dutenek, 18 hilabete izango dituzte, beraien proiektua gauzatzeko, 14.000 euro jasoko dituzte, erdi hasieran eta beste erdia behin proiektua bukatutakoan, eta saiatuko gara, bitartean, bai usurtuko gudala eta bai nekin situazioa, alde guztian bide lagun izateko. Eta hori izateko dena, informazio guztia jakin.eu egunean dago, eta izan zalantza izan ezkero ere, beka jakin.eu bera idatzita,